Kaixo jaun Andreok, ongi etorri naturarekin bateko beste saio batera. Gaur energiari eta beraien esperientziei buruz hitz egiteko 3 gonbidatu etorri zaizkigu. Alde batetik, Benjamin Testalkoetxea, beste aldetik, gai hauetan aditua den Kepa Zulaika, eta azkenik, Oiana Gurrutxaga, gazte ekologista. Kaixo denei. Kaixo denei. Eta beste aldean gure betiko mahaikideak. Alex, Izar eta Geraldin. Kaixo zuei ere. Aurkezpenak alde batera utziko ditugu eta elkarrizketekin hasiko gara. Aurrera, Alex. Ni Benjamini galdetuko diot. Alde handia da zure haurtzaroan eta orain energiaren erabilpenean? Izugarri aldatu da. Niretzat eguzki plaken bitartez elektrizitatea sortzea miraria da. Lehen tximinia genuen eta ohea berotzeko adreiluak. Etxea argia izateko kandelak pizten genituen. Kalean ez zegoen argirik eta etxeetan elektrogailurik ere ez. Janaria kontserbatzeko gatzaren artean sartzen genuen eta horrela gauza asko. Oiana, erreza bezatea gazte ekologista zarela, baina zertan gauzatzen da hori zure bizimoduan? Bueno, kontuan hartzen ditut denak dakizkigun aholkuak. Argia behar dudanean bakarrik pizten dut, basu kontsumoko bonbilak erabiltzen ditut, aldudan eta guztia berziklatzen dut, garbigailua betea dagoenean bakarrik erabiltzen dut, bizikletaz mugitzen naiz, etxean eguzki plaka jarri ditugu. Argi dago Oianak, argi dituela gauzak, aurrera Geraldin. Nire galdera, Keparentzat da. Nola hasi zinen energia berriztatzaileen munduan? Betidanik izan dut energia aurrezteekin harremana. Txikitatik egiten ditugu esperimentuak etxean. Adibidez, aitan arrostegiko makinek sortutako energiarekin labadora pizten genuen. Labadoraren urarekin etxepean genukagun laboratorioa aurreztatzen genuen. Jendeak para egiten zegoen, baina orain ja ez. Bikain, epa Irene, gure ikusleen artean bat dago norbait galderak egiteko prest? Bai, Ander, hemen beso batzuk altzate ikusten ditut ikusleen artean. Kaixo, zure izena? Patxi. Eta norentzat da zure galdera? Nik Benjamini egingo nioke galdera. Nola murrizten zut energia? Bueno, oain hemendik. Kaixo, zure izena? Gaizka. Eta norentzat da? Keparentzat. Haize egoten abantaiei buruz zer izan dezakezu? Barkatu jaun Andreok, baina publizitateari ere tarte bat egin behar diogu. Pare bat iragarki eta hementxe izango gaituzu berriro erantzunak entzuteko. Ez zaitezte hortik mugitu.